zeo zertxo badaukat nik gelan, ez dakit, edozein esperientzia, guztetan jatzuena posi zeusiena erakutsi eta prestatuta gurekin partekatu. Bai? Ze, gure bihote bigarren aldiz etorri zara, eta ja, beste bateri sartuk, emon, bidie sartzeko. Venga, bihote, eskerrik asko, eta mila esker. Bueno, egunon, ni bihotz nahi, Bermeoko Leizalde ikastolako, ez institutoko, ikastolako musika irakaslie. Eta, bueno, gaur natortzu hemen, eure aurtongo esperientzi barri bat kontatzera, irakurri baduzue, gamifikazioari buruz due, ez dakit inoiz gamifikazioerek edo erabili baduzue gelatan, zer da, ganetik esan da, gamifikazio da, jokuen teknikak, dinamikak, mekanikak erabiltzie ludiko estan esparru baten, esate baterako hezkuntza. Eta hori da nik aurton frogatu dutena, nire gelatan, eta esperientzi, zoragarri izan da, eta hori gudotzuek azpartekatu. Erakutsiko dutzutie, eurek ikasliek ikusten dauin moduen, eta DBH irugarren maileko esperientzi beta. DBH irugarren mailen, dakizuenez, musikaren historia emon behar da, eta, apurtzu eta astuntxue da ikaslientzat, ez da, aspergarrize. Eta, hori dela eta nik guzan hauen beste erabatera antolatu, eta gamifikazioek emondozt hori aukerie. Ez da itxez ezagutzen baduzue el Ministerio del Tiempo, telesaie, oso politxe da, eta hortan oinarritute prestatu dut nik nire ikaslientzat musikaren historia. Osea, urte guztizen egin dugu gamifikatute. Erakutsiko txutie, dalan jungo nahi azaltzen, zer egiten dugun, eta zertan datza gamifikazio hau. Ia, topaten badut. Hemen. Bueno, hori ideie hartunde, nik sortu neban Kronos kodigoa. Kronos kodigoa dako izena, berak gamifikazio osuek. Eta ontsa ikusko dozue. Badator, hemen dago. Bale, musiki ez tantxuten. Hemen bai entzuten dut, bai hortik ez tantxuten. Bai, honek musiki dako. Ez daki, lehen entzute zan ondo, nik ez da hitz, nik kablerik ez dut ikutu. Bale. Listo. Atrapa. Hau da nire ikasliek ikusten da bilelengoko gauzie, pentsa iraien, heldu gari zenien, aputxo bajatu got. Hor da. Orden ikusten dozu hilez, top secret eta dana. Bale, sartzen gara, barrora, eta ongi etorriz ez da. Hemen apurtxu bet, honek narratibe bat dako, eta hori narratibie da, lauer batan. Kronosko digu erakunde sekreto bata, non agente sekretuek lan egiten dabe, sasoi desberdinetako agentiek dauz lanien, eta euren zeregine da musikaren historia babestu, zaindu, aztertu eta horrelako gauze guztizek. Orduen, nire ikasliek, diez, kide barrizek sartzen direnak erakundera lanien. Bale? Orduen, zer egin behar dabe? Lehenangoko gauzie, da jakin zertan datza erakunde honek. Logikamente, nagusiz erakundekuen neun nahi. Orduen, neuk egin zuten dut dana. Ikusten dozien moduen, Kronosko digue, musikaren historia ikasteko edo ezagutzeko gamifikazio proiektu bata el Ministerio del Tiempo oinarritute, eta bere helburue hori da, sasoi desberdinetako musika ezetutie. Eta nik esango neuke niretzako bebai helburu oso garrantzitsue dela, ikasliek eurek izatie euren ikaskuntza prozesuko protagonistak. Eurek egiten daue lan denpora guztien. Osea, ni orientatzaile moduen baino enau gelan. Orduen, zer egin behar da beurek? Musika sasoi desberdinetara bidaiatu beharko dabe,
misio ezberdinek aurrera eroateko. Erronka batzuk askatu behar dabez, eta hori izango da euren zereginen nagusizek agintzuten dagoena. Zelako gauzek egin behar dabe, basate baterako, musikarizek ezetu, euren estrenalditara zuen, euren partiturek aztertu, eurek komposizio batzuk egin, dantzak ikasi, abestizek abestu, jo, en fin, bertan eurek sasoi desberdinetan bizi. Eta horrek bizikizunek gero txosten baten konta, bale? Orduen, hau dana egiteko, Kronosko diguek dakoz ate sekretuek be bai, ate bakotxak eruten dauz, eruten dabez ikasiek sasoi desberdinetara. Horrek eskatzen dau narratibe bardine, o narratibe barrize ate bakotxan. Arau batzu dauz, erakunde barruen, azteko, eta diez, bueno, euren helburu nagusize, eurena, da maiez maie igotie. Claro, horrek sartzen diez biharrien, bai ez di agente sekretuek, alan, sartu da listo. Eurek sartzen diez, eta lehenangoko gauzie, dizena diez, beka izuek, argi. Como todo hijo de vecino. Orduen, eta duez, puntuek lortu zenien, duez maiek igoten. Eurek hau ikusten dabie, eta bueno, badakizie, agente sekretura heltzeko 1000 puntu behar daubina. Orduen, hone puntuek eta zelan eskuratzen dizen, diez, zelan erronkak egiten misinuek zelan aurrera eruen, puntuazio batakoie, rubrika batakoie, gero erakutsiko txutile, rubrika orokorra urte guztireko, eta horrek badakizie, zemat punto aldauien lortu. Orduen, arabokaz jarraitzute, bueno, misinuetako erronka bakoitzak puntuaketa jasoko du, esan txuteien bat bezala, erronka batzuk taldeka, diez, gehiena taldeka egiten dabe, niretzako oso aberazgarri zera taldeka lan egintzie, ze euren alkar lagunduten die, eta gero oso politxe daugelan, baie bakarkabe enbiko dabie gauze batzuk. Logikamente puntuek ez dute zarregalaten, osea, misinue ondo egin behar da puntuek lortzeko. Bai, klaro, heldu zan momento bat, esan dugure bai puntu epai, mai ez goraz nuen, bai da zer gizau. Bueno, Kronos kodiguek den diedako. Non horrek puntuek, eurek aldauzie trukatu, botere batzuk lortzeko. Gudota saldu, puntuek, punto bardineti ez danatarako, bai gauze bitarako erabiltzen duguz. Bata, mai ez igoteko, eta horre puntuk inoiz ez die kentzen, eta horre puntuek gero aldauzie eurek erabili dendan erosteko boterik. Eta hor duez, dendarako duez puntuek gitxitxuten, baiez, maiez izeteko. Ez da itxondoa saldu badot, gauzi. Boteriek hemen dauz. Honetiz Kronos kartak, hor online dauz, nik honek danak kaja baten dakotaz plastifiketa, eta eurek zelan erosi, nik emoten txatie, kartie. Esate aterako, haude arrakastarik gehien dakona, logikamente, txutxerizena. Orduen, 200 punto gaitxik, musika saio baten aldauz ekarri, txutxerizek eta jan, lasai, desta pasaten ezer. Bai, badauz, esate baterako, honepeneko arrakastatxu dako, aste bete berandu hau aldozu lana entregatu, ze horretarik beti dauzelez, inoiz sasoiz ez dagoen egiten ezer. Zeuk nahi dozun musikie aldoguen txunazkara marmilitutan, eta hemen, te fastidiazio no, regetoiaz nauia moñoraino, bai beran adala eskartie, horrelako gauzek. Gero badauz, puntu gehigarrizek, esate baterako jenti dau, igual kosta egiten jatxona gehiago edo gehitxo edo taldiek apurtxu eta txeratute duzenak, eta orduen nik egiten dotaz, joko ezberdinek Kahoot, Sokratif eta horrelakuek, eta horretan nik emoten txatie puntuek, punto ekstrak. Edo gauze bat biletu behar dabie, eta lehengokuek biletzen dauenak, igual bonus edako, puntona eta horrelako gauzek, bale? Eta gero karta berezizek. Karta berezizek izan lekie, igual transferentzia,
talde baten, danak dauzia 3. mailen, eta bat, ez da kapaz, 2. mailen dau, berankide batek aldotzoz beran puntuek emon maiez izeteko. Ondino, inok itxoen bon inori. Baie, helduko da, hori be. Bai, ze... Azten diez, eskatuten, da gero zer emogoztazu, en fin. Hau da, eurentzat motibagarri zedana. Nik lortzen dotaz puntuek, maiez izeten dut, eta ganera puntuek aldotez erabili, gauzek lortzeko, gauze errealak. Hone gauze guztizek eurekaz adostute dauz. Gauze errealak gela barruen egiteko moduen, ostantzien ez dako zentzunik. Orduen, zelan hasten gara hemen, lehenengoko gauzie eskatuten txatina sartzen dizenien, xondo. Eskerrik asko. Sartzen diren lehenengoko gauzie, euren fitxe teknikoe bete bidau, Horretarako, avatar bat sortu behar dabe, euren nike aukeratu, eta hemendako pausoz pauso, ze hau da fitxie, orain jarako txiko txutie. Eta hau den nire karneta. Nik lehenengoko gauzi egiten dutena da, gelara sartu norduko da karneta, hemen, bularran jarri, eta listo. Hemen dakar, 3. maile lortzerako ban hau da, agente maila heltzen direnien, karneta emoten txati neupe bai. Eta gero ikusko zuian dakotaz gelan, karneta imintze, hemen, danak. Danak ez, 3 lau dauz ondin justizenak heldu. Bale. A ber. Badator. Bale, hemen dakotaz, nire artiste guztizek. Txapeltxuegu dago esan bakotxa zen maietan dauen. Pasan hastien batzuk heldu jaztez ja, agente sekretora, mitu hemen. Osea, punto zinu guztizek lortu dabez. Beste batzuk ondinoko itxadu kortabiltzez. Bai badako jaztize, bale? Hau del lankoko hauzi egiten dabina. Eurek egiten dabie, euren abatarra, euren nike, esate baterako. Ez da dit. Bale, hau da, Inigo Dominguez, beran izena, Ido, langilea, hau Plutoneku da, hori dino berak, Plutonen jaiota, eta, laguntxue da, oso laguntxe, pesau bebat bada. Eta hemen eurek duez ikusten, maiez noiz igoten dagoen, eta hor. Hemen puntuak dakarren lekuen, hau euren area pribaue da. Eurek puntuazioek ikusteko talde eta bakoitzanak. Nik erakutxiko txutie bat. Euretako pasgorra, gela bakotxak berana, eta hemen dau rubrika, hemen dau. Orokorra da, ez da ikusten hortik. Nik puntuetan dotoz hiru gauze jarrera oso garrantzitsue, orduan nik hemen dinot jarrera ona, gu pozik egon bigara gelan, pozik ez pagauz ez dugu egiten ezer. Gero, interpretazioe, txiruli jo behar bada, edo abestu, edo dantxagin, moldaz egin behar dela. Apurtxu bet, edonon erakusteko moduen. Eta gero, adierazpena, idazten dauen gauza guztizek, edo egiten dauzen aurkezpen guztizek, edo zer dan. Hemen dauz, puntuazioek. Inoiz ez duten bitzen ezer negatiborik, inoiz bez. Esate baterako, interpretazioen, hasi berrize, 10 punto maksimo, eta galderi da, zer gaitik ez duzu ikasten ba, oso erreza bada. Bintxetia, konturetuten badiez. Esan beharra bai aurton, bat bakarrik dakotela ez dagoena ikasten. Bat. Bai, ez dago ikasten ezer. Ez musika bakarrik. Beste danak egiten dago dana. Impresionante, bai alanda. Ikusten duzie. Talde bakotxatako izen bat. Kasualidade, erdiaroaz hasi ginelez, erdiaroko izenak, dakoie. Porrektuz, resupini, dorrelakoek hemen dauz. Honetie guztira, lehenko komisinun eta 2. lortu da bezenak, honetiez, 3. misinuen zenbat bonus daruzien irebazita, eta honetiez, dendan zenbatakoien gaztat. Eta hor, eurek kudeatzen daue, euren puntuazioak, bale?
Eta gero, zer da benetan importantie? Haude, eurek ikusten dauina. Haude, lortu behar dauina, eta zelan egin behar dauina. Baina, klaro, gauzi da. Bale, eta zeren bidu? Noiz, zelan, bueno, honetiez, atiek. Atiek etxen diez konekta, aktibeten diez nuku duteni. Eta nieltzen nahi gelara, da dinot, ate bat konekta da. Vale, eurek bilatuten daude, atietan hau ez dau konektata, hau bai. Orduen, lehenankoko aldiz, orain badakizie, lehenankoko aldiz pasadan hau, eta, bueno, kirston zara bandie, txarto imintzu bihot, ze hemen pasaitza eskatuten dau, ez hemen ezin da sartun, hemen txarto ez dau ez. Pasaitza, zeuek lortu bizuie, bueno, musiki bajako eta burbete, Orduen, hemen behien, pentsa, haude 53. atie. Eta hemen behien, listo, hemen doz pasaitzak. Bale, 53. atie, baina, klaro, pasaitza lortuen bide. Eta topaten diz honegaz. Esan bitxuteien irekasliek inoiz ez dakizila nora duzen, ez dakizile nora botakote zen, biejan, eta hau ikusten daue, eta hor dakar, 3 nota kopuru honek, Gregoriar neuma bat osotzen du, zein. Ez da bientzun, inoiz neuma bat zer dan, zebez, eta hemen azalpentsue ba neuma, erdiaroan erabilitako musika notazioa. Jazta. Lehenangoko taldiek 35 minutu tarda zauen topaten, bai biletu eban. Nik ez ebezan barik. Eta gero beste taldiek. Nik etxutei esango, biletu zebok, nahi badozue. Hau biletukeran, zelan dakizu heldu izena, zehatie zabaldo egiten da, logikamente. Orduen, erakutsiko txutei, atetxu bi erakutsiko txutei, da listo. Eta pasaten ba nahi orduz, esan, zenien roieten nahi da gero akaba. Hori da. Eta hemen dau narratibie eurek bidaiatu dabe, eta nora altzen diez, 1380 urtera, eta nora da Ziortzako kolegiatara. Nire ikasliek ez da bizakin Ziortzako kolegiatik non dauen, orain badakizie. Vale. Hau behin ikusten duzuena da, neukin bentaiko narratibe bat. Vale? Orduen, kasu honetan, Ziortzako, Gonzalo Menak, Kalahorrako gotzaine hori egize da, kolegiata moduan izendatu zuen, eta, kriston arrakastidako kolegiatiek, Ziortzak, antxa danez, beranek kantuek aitxik. Orduen, Gasteizeko Andra Mari Elizape, gudau eskuratu horrelako izendapen bat, bai ez da kapaz. Orduen botaten txuz, monje bi partiturek lapurtzera. Eta hor zartzen diez nire bekaizo guztizik. Hori, bestuten, enteraten, zelan kantaten daubie Ziortzan, zelako bizi modu edakoien horrek monjiek, zelan bizi dizen, gero Bolibarrera bebajaten diez, juglar modure txiruli joten, eta enteraten diz bai herriko jentigaz, horre monjik agertu badiez, ez badiz agertu, zer dan, ez da zer ez da. Hau izan zen, lehengoko mizinue, neko ondo egine bien, politxo, bai edenpori, nik ez da izuok, nik ordu bete dako taztien. Osea, ordu beteko aztien, izaten da, harineketan, harineketan ez, luzetu egiten dela, neurketa bat baino gizau, ez duzku arduri izan, jarraitzu du amaitxu arte, bale? Hau izan da bat, eta erakutsiko txutei bigarrena, egine bien, ondo, errez, bebai eurek tope bien kantu Gregoriarra zer dan, zelako zaugarrizetako zen, hori blogan badakota zeminze, logikamente horrelako gauzek, bai eurek biletu behar da bez. Ez da guina ulertuten horretarako nauni, azaltzeko, bai gauze asko, 3. maile baten ganera 14-15 urteaz ja neiku gaitasunetako hori horre gauzek ulertzeko lelangokoaz. Eta hurrengo baten, botan hau zen, hemen 6. atera, eta hemen, erakutsiko txutei ez eren bizauien, pasaitza lortzeko.
gu nagusizok hau ikusten badu, seguramente ez fijo, ikusten dugu zoneke marguek eta honek gauzek eta dinogu, argi, errenazimendun gauz. Eurek ez dago ideari, pues. Bale? Hemen daue andra bat. Dinotxoiena zeren bidauien pasaitza lortzeko, eta bueno, damendu ez gauze bako txan, por ejemplo, egilearen abizenaren bigarren izkia. Topa bidauie horren egilien nordan, eta abizenaren bigarren izkie apunte. Eta horrela duez osotuten dana, bale. Zaten esan bezazatutei, errenazimentun izan zen, hone, hemen bai egiten dutena da, lehengoko taldik lortzen dauena bonus edako. Beti, premisuek beti, ze asko hori den motibatzen dauina ganera gehiago, harine egiten baizik eta eurek enpeño gehiago imitzie horre gauzek egiteko. Bueno, topatu bien, hemen apurtxo egiz autardaz hau bien, ze Florentzia batzuk juntzien ez da inora, ez hau inezetuten Florentzia be, orain badakizi, zeo zer da. Eta, heltzen gara, beste sasoi batera. Ni piztien monotxien, segon zanan, Isabel Lenbe, bai, bueno, orain momentuen heltzen diezuna, a ver, txiki dago hemen pantailetan, ez da? Bueno, 1576 urtera, abenduak 13, Inglaterran eta gauz Isabel Langokoaren gortien. Hemen ikusten badanain, hor dauz. Topaten diez honegaz, nik ez dinotxatik izau ezer. Orduan eurekasten dira lanien. Lehengoko gauzie topaten dagoena da gonbidapen bat, erreginina harrera ofizial batera. Eta dantza egin behar dan harrera bata. Horregu dago esan, dantza bat ikasi egin behar dabela, sasoi hartakue. Eta gero, hemen dau misinue, bale? Eurek egin behar daben misinue. Orduen, bueno, hemen dau, erreginiek emoten zoie ongietorrize, eta hemen dau apurtxo eta salpena nordan Elizabeth, logikamente enipe bai asaltzen ganetik, nor zan, noren alabizan, eta horrelako gauzek ganetik. Bale, lehengoko erronka, izan dogulez, erreginaren harrerako ikasi behar dan dantza. Hau bideu baino hauen iminin. Nik ez dut emon minitu bat nire gelan dantzie irakasten. Bai dandanak etorri ziren dantzie ikasita. Taldo zuen egin gendun, orain etxute emongo bideuek, ze ostantzin ez tozte emongo astirik, bai honeaz hau bideu nahiko izan zen, eurek, eta enteran haitzen ganera, tutorak esan da, jolasetan be, gela osue geratzen zen dantzie praktikatzen. Osea, bueno, pues, fenomeno. Orientera eta gero nik antolatu nagoen bestera batera, handerako txiko txutei argazkizik. Bigarren erronka, bueno, Elizabetek musikari bi izendatu zituen inprentako arduradun bezala, eta hau egi berdaderu da. Eta eurek Elizabeth bilatu nortzuk ziren. Nik esan gotutei Thomas Tallis eta William Byrd izan ziren. Baina, bueno, eurekin jadizkidetu Facebooken, eta euren jarraipena egin sare sozial horretan. Antzerki beti izatilez, hau egize da asko kostaiake, ze gauze bata biografi beti daztie, da beste gauze bata kontakizun guztizek egitean. Baina, bueno, ala nolan egin zabien. Hemen dako sasoiko mapie, ikusteko kaliek, hori, eta dana. Vale? Eta hirugarren erronka, izan zen, Tallis eta Byrd sekuestrain zaubien. Baina eurek ereduek erreginen aurrien aurkeztuteko epe bat zeukien, eta, klaro, ezin, orduen, gure agentiek, enbizabina da, horrek, osea, musika idatzi editore baten, bale? Flatio erabile gendun, zen nire ikasle Chromebook edakoie, hemen dakoie zelan egin behar daben gauze guztizek, bueno, hori beti azaldute dana, klaro, konposatzeko pausuek, eta zelan enbidabien, hemen dakoie dana. Ontxek, esango txutele, orain pasan hastien, amaitxu dugu idazten, polifonia. Nik emontzatie eredutxu bet, 3 agotxetara
fill the gaps, esaten dalez. Abotsak osotu barik. Eta eurek, egin behar dabe hori kopiatu dana, eta eurek asmatu, eurek udabilez, falta diren doinuek, falta diren notak, abotzez berdinetan beti belarrizen ondo emoten badu. Nire maizo batek esatezan guen, todo lo que suena bien, está bien. Bai espada ondo emoten. Eta bueno, hiru froga egin ondoren, egin dabe, bota doztie, entzun dotaz batzuk, bueno, ez dauz hain txarto be. Ze hemen kontatxutina, ni enteran eitzen nien horren beste enpeño imitzen dantzan eta horrelakutan, hori harrera ofiziala benetan enauen prepara. Hau da, ez da ikusten, bai. Bueno, hau de berargazkize, hemen daue ongi etorri bet, inbini notzien liburut egizen prepara nagoen dana, hemen da ikusten duzuen moduen erreginie, honeti ez, alau, hainbeste eginda, aplikazio bat hau internetan posterrak egiteko horrela, eta otamen erreala ekarten dagoelez hemen, otamena da refrigerio, panik hori beprestatu neban. Nik hori eskatu neutzien, bueno, dantza egingo dugu, notarako da, logikamente, azterket izan, bai edantza egin degero baso zer, jangu. Da, bueno, bakotxak imilik duen euro bana. Eurek az du nahitzen erosketak egiten, bai eurek etxekien hau dana montako denik. Bapez, orduen, eurei eskatutxatin bakarrik, mesedez, ez dakuzelez erropak, sasoikuek, bentsedanak berdintxu etorteko etorzien baltzez, dantza egin ebien, eta gero, hemen dau, erregin ikusten duzu ez da, honek aiztiri desmantelatxaten etxe erdize, beno da. Eta, bueno, horrela pasagendun ederto. Hor dako zuie, gela bat. Eta, jaten, erakutsiko txutie, a ber, bueno, dana daikudako deta, artiste batzu eta izbatzuk. Bueno, hau de beste, aparte de hau, lantxin baten egiten duguz jokuek, musikalak. Hau juego de tonos da, ez da ezagutzen badozue. Juego de tonos. Karta joku da, musikala, fenomenu da. Txikitzetatik, osea, lehen eskuntzatik goraino erabiltzeko moduen. Hemen dauz, jolasten. Hemen dako zuie, nire agente bat, biharrien, beran karnetagaz. Karneta moten txatin egunien, izaten da jaize, eta da amabost urte dako, Osea, eurentzat honek, guretzako tonterizet izenak, eurentzako estiez. Hor dauz. Eta hau da, nire denda famosue. Maletin betakot, eta hor maletin barruen, dakotaz, bakartak. Amabostero igiritzen dut dendie, amabostero. Eta hor aldabie trukatu, euren puntukaitxik, egiten dugu, eta karta batzuk kaduketzen diez, txutxeri zena esaterako. 15 egun kadukizia, jazta. Bai, beste batzuk ez, euren karnetak, eta hori da. Beste ate bat hau, bai, ez dako tastirik orain, zostantzien zatitxun gora bie, bakarrik esan, animetzen zaitzutila, ze hau DBH irugarren maierako da, baienik beste gelape gamifikatzen dotaz. Gamifikazioa alda erabili HH-tik azitxe Unibertsitate Arte. Hainbat narratibe dauz, eta nire esperientzizek bakarrik esatie, gelan, hirugarren maien inoiz, enaiego nahin pozik, bai eski inoiz ez dotezokin ikasliek hain pozik. Pasada bata, eta azkaningok orduek emoten dotaz, bariko azkaningok orduek deziten dauzen inetxera zuteko, da pasan astin batzuk autobuse galdu ebien. Halanda, ez egize da. Izan hozi, eski tonteri beta, bai ezelako motivazio edan eurentzat, horrelako gauze bat. Bai, klaro, norbera be papelan sartun bide. Osea, karneta imini, ez da izer, bada izer. Nik animetzen zaitzutie, probaten, gamifikatu haula, apunte, gamifikatu haula da web horri aldize, hor ikasiko dozuiena nahi izan eskero. Eta ikusiko dozuie hainbat eta hainbat gamifikazio dauz eginda
hainbat gaizetan, hainbat mailetarako, gamifikatu haula, eta nire partetik besterik ez ebez. Mila esker guztioi, eta ezer nahi bauzio galdetu, gero hor kanpun egongo nahi. Eskerrik asko. Mila esker. Mila esker bihotz. Mila esker. Ja, etxeko lanak, datorren urterako DBH-koa izan da.